bizitzeko ilusioak garrantzitsuak izatean omen dira. Nirea beti izan da erromeri talde bateko kide izatea. Ezagutzen dut gizon bat kale kantoian jarrita. Behobia Donostia egitea. Igual ez zitain beste ilusio iten. Eta guazenen ateratzea. Kantatzen badakit, dantzatzen ere bai. Kastinera aurkezteko naiz, seguru hartzen hautela. Guazen telesaileko protagonistetako bat ezagutuko dugu. Mikele Arizkorreta, edo Guazeneko saioa. Aktorea da Mikele, eta Guazenen 3. denboraldia du aurtengoa. Bertsoak ere baditugu, nola ez, gaurkoan Lekeitioko zine bertso saioa eta Donostiako EHUn egindako jaialdia eskainiko dizkizuegu. 1, 2, 3, 4 Guazen! Baina hau, hitzetik hortzera da. Biharko irakasle hoi egun onden hori, zuekin Waldorf, Pikler eta Montessori, naiz hau azterketa bat ezten a priori, ea asmatzen dugun erantzuten ongi, eta disimulatzen ez dakigun hori, eta disimulatzen ez dakigun hori. Azken urtetan Euskal Herriko haur eta gaztetxoen artean arrakasta duen telesaila da Guazen. Bertako aktoretako bat da Mikele Arizkorreta Legazpiarra. Saioaren paperean 3. denboraldia du Mikelek. Lanak bertso eskolara joateko denbora gutxi uzten dion arren, bertsoa presente dago bere egunerokoan. Mikele, zu Guazeneko jarraitzailea zinen bertan lanean hasi aurretik? Esango izuz, baietz, nik pelikula batea zanean uste 8 bat urte neuzkela eta oso zale bihurtu nintzen. Telesail bat ere atea zen eta hor ere jarraitu nun. Gaur egun, igual gutxixo jarraitu izan dut, denboraldi baten ikusietela Legazpiarren bate ibilialako, Maria Arredondo bertan ibilialako, eta lagunak ere bertan itulako, eta hor arte. Eta kaletikan aurrek saioa deitzen dizute? Bai, noski, bai. Jendearen zan ni saioa nahi zoantxe bertan. Legazpiarren tarteka behitze izute eta esatute, hau Mikele da, edo saioa da, ez dakit, baina orokorren bai, orokorren saioa bezala ezagutzen haute. Eta denboraldi berrian, saioari ze gertatuko zaio Basakabin? Saioa esango dugu aurten maitasun munduan murgilduko dela. Eta esango nizuke jarriko gula mahai gainen gaur egun gizarte, gaztengan ikusi dian gatazka potente bat. Ongi iruditzen bazaizu, Guazen gaur, Guazeni buruz hitz egitera. Esan da. Malen, miren agurtu eta etxera joan zara. Blai eginda. Onintza dago etxean, zure aizpa zaharrena, 15 urteko nerabea, etxean bakarrik geratzeko lain dana honezkero. Malenek prakara lotuta daukan giltza atera eta etxera sartu da. Atarian geratu zara, Malen. Hantxe dago onintza, sofatik, zuri begira, blai eginda zaudela. Asko enteretan eztan aizta bat daukat nik, naizen eban eskatu sekula aiztarik. Gaur be bustita zatoz, bustita jadanik, ez tozu komplejurik, ez tozu lotzarik, zenbat flipetan dozun ezer hartu barik, zenbat flipetan dozun ezer hartu barik. Sofan lasai zaudete, zeuta zeure manta. Aita eta amak ezin zaituzte aguanta.
Tani ordean ator dardarka blai hanka, patetikoa edo ederra galanta, zeuk esan nolakoa den nire estampa, zeuk esan nolakoa den nire estampa. Pozuak ikusita prakak erreman gau, ta zure lagunakaz urbarruan parau, ni ostera mobilak abduzi duen hau, deskribitzea gura dozu estampa hau, zuk egin nahi dozuna baina ni ez raiau, zuk egin nahi dozuna baina ni ez raiau. Ai, baina sukaldea etxeko karkaba, han herrieta zaidut arreba hartara. Zuk atzekin keinua eginez arkada, naiz asko eskatzea zaizun behar bada, oinezkertuko nuke zure besarkada, oinezkertuko nuke zure besarkada. Eman behar neuskizu beste bat gehiago, baina danari amen esan da akabo. Badakizu edadez nagoain arraro, TikToken bideoak begiratzen-nago, igual ETV Irun Doraemon dago, igual ETV Irun Doraemon dago. Ez utzi Doraemon biharko erronka, zerbaitegatik nator zuri ate joka. Gorputza blai dut baina barrua borborka, zatoz heldu eskutik ta atea bota, putzuan grabatzeko batera TikToka, putzuan grabatzeko batera TikToka. Zuek biok lagunak zarete, betiko lagunak, kuadrillakoak. Biek egin zenituzten irakasle ikasketak eta lanean ibili zarete, orain hemen, orainan, ordezkapenak egiten. Lanpostu finko bat lortzeko asmoz, Nerea bost aldiz aurkeztu zara oposaketetara. Gogor saiatu izan zara, uda osoak pasa dituzu ikasten, apunteak koloretan azpimarratzen, baina ez duzu plazarik lortu. Zu irantzu orain arte zara aurkeztu, baina ez dezu zer galtzen eta apunteak eskatu dizkiozu Nereari. Eta berak eman dizkizu. Biok aurkeztu zarete eta emaitzak atera direnean Nerea ez duzu plazarik lortu. Zuk bai. Zuen harremana horrelakoa da, oposaketetan, ikasketetan, kuadrillan eta parrandan. Beste behin ere, Nereak egindako lanaren fruituak irantzuk jaso ditu. Beraz, enegarrenez, nik egindako lana fruitu forman helduko, omen da zugana, behintzat itzuli dazu, euroz banan-bana, subrayadoretan gastatu dudana, subrayadoretan gastatu dudana. Pedagogia dena galdu duzu jada, ta nun gelditu zaizu ikasketen karga,
dena antzia duzu nerea behar ba, hemen elgar laguntza sustatu behar da, hemen elgar laguntza sustatu behar da. Lagundu izan zaitut eta hainbestetan nota onenarekin zaude albistetan. Naizta lehen ere izan listena listetan, zu plaza finkoakin eta ni listetan, zu plaza finkoakin eta ni listetan. Baina ez zaitezela lujera erori, gomendio guztiak zuretzako tori. Etzazula baztertu lehen arau hori, ikaskideak beti tratatzea ongi, ikaskideak beti tratatzea ongi. Tratatu nahi zintuzket ongi ta senean, baina morru pixka bat badut barrenean. Biok rubia xamar gara azkenean, urrena aurkeztuzu neure izenean, urrena aurkeztuzu neure izenean. Gradua gainditzea nola zaidan, kosta horregatik zugana joan naiz ate joka. Hobe dakidan dena zuretzat ez bota, nere apuntekin ez du baliota, nere apuntekin ez du baliota. Mikele, zer du Goazenek hainbeste haur eta gazte kateatzeko? Nik uste dute Goazenek ari bat jarraitu baino, da historia bat kontatu baino, baita ere uztartza ditula bai musika eta bai dantza. Eta uste eta aurrentzat, ezakit, entretenigarriago bilakatzen dela Goazeneko kapitulu bat, musika eta dantza baldin baditu ez, eta beti esaten dut, igual aurrentzat ere jolas moduko bat da. Eta zuk nola gogoratzen duzu, kastina egin, deitua izan eta laneko lehen egun hori? Deitu ninduten eta jo nintzen lehenengo lan egunan neuken, lehenengo bilera, grabaketa baino lehenago, eta kasualidadez deitu ninduten beste proiektu baterako Madrilerako. Orduan nintzen pixka denekila ze aukeratu, baina erabaki nun Goazenen parte hartzea, ez dakit, momentu hartan sentitu nulako euskeraz egin nahi nula lan. Goizeko lehen ordutan esnatu, jun, grabaketara, pilo bat jendekin elkartzezea, batzutan egunean zehar musikala baldin badago goizetan entxegua izaten dugu. Gero, ja sartze zaituzte makillaje eta jantzitegira. Eta ja etortze zaizu aktore zuzendaria, esan ez, Goazen entxeatzea zure hurrengo sekuentzia, entxegu, pare bat pasa dituzu testuanak, eta gero jazoaz setera. Eta ja setean dago jende gehiena preparatuta zuk egin bardezuna iteko. Zinemaldian, denboraldi berriaren aurre estreinaldia egin zenuten, asko aldatzen da buruan zenuen hortatik ikusten den momentu hortara arte? Ni beti esaten dut oso arraro aitez zait beti nire burua ikustea. Ia da aurten ja 3. urtea izan da Goazenen, baina geroz eta ohituago nagola pantailan nire burua ikustera. Baina bai gertatzen da tarteka, igual ez dugu, sekuentzia hau oso ondo goratzen dut, inu nola, eta ezakize. Eta gero pantailan ikusten dut, eta ez dugu, ez da uste nuna bezala. Edo alderantziz, ez dugu, hau nola geratuko zen, inu nola, eta oso faltsu batea zen. Eta gero pantailan ikusten zut, ez dugu, bai, balekoa da eta oso ondo dago, oso polita geratzen da.
Telesailaz gain, herriz herri ere ibiltzen zarete, kontzertuak egiten. Kontzertu bira ere oso polita izaten da, ze azkenan kontzertu bada, baino herriz herri jutegea eta ikusten dugu benetan Goazenek zenolako eragina dauken edo zenba jende erakartzen duen, nola euskal produktu batek eduki dezaken hainbesteko nik uste ez gehala konstiente. Eta herriz herri jutegean eta ikusten ditugunen aurpia etor guri begira, behien goxotasuna, asko zaintzen gaituzte eta ikusten zu benetan zer nolako, zer lortu duen Goazenek, ez? Zuek biok lehen hezkuntzako gradu ikasten hasi zarete aurten, eta klasekideak zarete. Nerea ez da donostiarra, eta pisua hartu behar izan du Antiguon. Gurasoen diru sarrerak direla eta ez diote beka eman, eta asteburuetan tabernan egiten du lan matrikula ordaindu ahal izateko. Eli aldiz, bertakoa da. Ez du alokairurik ordaintzen, etxean ematen diote ostatua, janaria eta paga. Gaur, berriz ere, klaseko afaria egitea proposatu du. Menua, 23 euro. Nerea, ez dakizu nola esan eliri zuretzat egoera deserosoa dela hori. Bekak hain dira eskura ezin, batik bat batzun kasutan, astebururo barra hartz ertzean, lanean ari naiz sutan, ta elinik hor ikasia dut, zer kostatzen den batzutan, 23 euro horiek, zenbat diren lan ordutan. Lan orduetan ezin kontatu, eta ezin sinetxia, kurtso hasita lehen laurdena, bukatuz gaudenez ia. Elkarketa bat da nahi dudana, ez dagoena itxia, bokadillo bat parke batean, ez da oso berezia. Ba niregatik egin daiteke, lasai parkerantza alde, zuk hasieratik menu garesti batez egin duzu galde. Gu ikasleok hain antzerako, berdin jantziak goitabe, baina ondoren gure etxetan, maila desberdinak daude. Desberdintasun dexente dago hemen zure arabera, ta nahi dudanez etor zaitezen, afaltzen gure artera. Zure partea jarri nezake, hainbeste badakartera, baina ezer gutxi aurkituko da, 23tik bera. Hasierako trampa izan zen, denok Donosti hartzea, eta zaila da horren prezio, altu hoietan sartzea. Berez niri ez zait guztiz kostatzen, euro horiek jartzea. Nahi dudana da urrengorako, zu honetaz ohartzea.
Bai ohartzen naiz baina odola, jarri oizait pedo-pero. Ze antiguon bizi zerazu, ez martutenean edo. Ontazo hartu gu ohartzea, eskatzen duzuna geldo. Antolakuntzan gabiltzan oiek, seinala daitezen gero. Lankideak zarete, onintza, hemendik aurrera Malen, lankideak zarete Malen eta Xabat. Irakasleak Bilboko institutu batean. Xabat, zuzara beti bizikletan doan jende klasea. Edozein eguraldi dagoela ere, bizikletan lanera doana. Bizikletan mugitzen dena hirian zehar. Gaur, euria goi eta be, baina zure gomazko trajea arropen gainetik jantzi eta bizikletan joan zara institutura. Euriak ez dizu molestatzen. Onartu egiten duzu eta gustatu egiten zaizu. Malen, zu ostera aterkiaren militantea zara. Gorroto duzu bustitzea, euri egunak depresibotzat hartzen dituen terribilista zara. Irakasle gelara sartu berri da Xabat, bizikleta atarian utzita, aurpegia blai, euritarako trajea, tantaka eta erreparori gabe, Malen, zure ondoan eranzten hasi da bere euritako traje bustia. Inguru dena bustiz, Malen ernegatu arte. Neubeena zetorten lanera autoan, baina hor sartzen zara barreka atoan, txakur bustia legez astindu zondoan, ezin aldozu apur bat urrunago joan, ezin aldozu apur bat urrunago joan. Ez euria usaindu dadin lurrunean, zeuk ere ez eduki ura urrunean, arropa bustiekin unean, egunero bizi naiz antzarregunean, egunero bizi naiz antzarregunean. Metrotik urten eta euriak asko, baina Euskal Herria da zer egingo jako, ta orain zipristinak danak niretzako, nire aurreko bizizan zerreine bantxarto, nire aurreko bizizan zerreine bantxarto. Erantzuna bazenu hobeto hortara, zure adierazgarri da azken bolada, ni bezala bizi blaita izan nomada, nik gorroto dudana jende lehorra da, nik gorroto dudana jende lehorra da. Ni lehen alaia nintzan 6 urte eta piko, baina gero lehortu eginaz betiko, zuzeu bezertarako euripean ito, behinon ezkero etzara gehiago hasiko, behinon ezkero etzara gehiago hasiko. Aztea ez da dudan helburu xumea, izan naiteke lea edo urumea, hauxe da momentua bizitzan unea, atera dezakezu barruko umea, atera dezakezu barruko umea.
Baina institutoan ez dut atara nahi, errekan metafora geratu jatzu guai, baina ondarrutarra emoten dozu ai. Lea izan nahi dozu ta zara artibai, lea izan nahi dozu ta zara artibai. Egun euritxu hontan hartu zaitu gabak, nik abantailak dauzkat, tazuk soilik trabak. Txakurrarena egiten abila da xabat, astindu egingo naiz aldendu pixka bat, astindu egingo naiz aldendu pixka bat. Malenek goiza institutuan pasatu du. Lanean egon zara eta leihotik oraindik atertzen ezuela ikusi duzun bakoitzean desesperatu egin zara. Aterpean pasa duzu eguna. Atsedenaldi garaian ere ez zara patioara jeitsi. Ezetasunaren beldur, beti bustitzeko arriskutik iesi. Lanetik atera eta etxera zoazela baina, bapatean atertu egin du. Eta behintzat, etxerako bidea gehiegi bustigabe egin ahalko duzu. Zebrabide batean zain zaudela, autobus urbano batek zurek pareko putzua zapaldu du eta zipristinek busti zaituzte. Malen, hau da falta zitzaizuna. Goizean ogetik jagi, espanintzi igual hobeto, nire ikasle durduak, ikasgelan ikusteko, euria goian tabean, eguna izorratzeko, atertu eta amaitu, eiteken dana perfecto, baina autobus bat dago, hiriburu bakotxeko, oinez doan jenteari, bizitza izorratzeko. Oinez doan jenteari, bizitza izorratzeko. Igual hau da seinale bat, Marianito bat hartzeko. Autobusagatik eindot, nire buruagaz zita, zuzentzeko azterketak, poltza barruan itxita, beste Marianito bat, ataraidazu korrika, bigarrenagaz bizitza, bihurtu leike polita, Bilbo grisa euritzua, goizean goizik hasita, baina orain eguzkitan, dana baikorri ikusita. Baina orain eguzkitan, dana baikorri ikusita, aspaldian ez doteuki tortola horren bustita. Mikele, zuk argi zenuen umetatik aktore izan nahi zenuela? Nik uste txiki-txikidatik enekila. Beti izan naiz oso telebistazalea,
Baina egia da nik nire ingurun ez dutela inoiz izan antzerki eskolaik eta ez dakit antzerkira hurbiltzeko aukeraik ez dut eukin nire ingurun. Eta behin lanen hasi nintzela, konturatu nintzen izugarri pila gozatzen nula lanen. Baten deskurritu nuen mundu bat, interpretazio mundua. Eta gerora konturatu nintzen, igual aurretik initun beste ekintza horiek bazutela lotura antzerki munduarekin. Aktore izan nahi duten askori, esaten diete etxean, aktore izate ongi, baina ikasi beste zerbait. Bai, beti. Nei ere gertatu zait, eta tamalez da lanbide bat, ez dana ondo, nire ustez ez dana guztiz ondo baloratzen bere horretan, oso gutxi etxia da hone lanbide bat da. Gizarte honetan ez da ikusten, artista mundua edo artista bat beste edozein bezala izan daitekela, erizain bat bezala edo mediku bat bezala, ez. Nahi askotan esan diate, bai, zuk lan egitezu eta dantza eta kanta egitezu, baina, hori, ezer izango ez bali bezala, ez. Ez da lo asko egiten, eukitut bolada asko egon naizela lanean beste dozein bezala, ez dakit lo asko ingabe eta kaina ematen eta ia deskantxuri gabe. Orduan, hor dago zalantza eta balantza, ez, inorrek ezaki oso ondo zer dan aktore izatea. Zuk batera ikasi zenituen erizaintza eta interpretazioa. Egunak zenbat ordu dituzu nintzat? Ni beti esaten nien lagunei, norbaite denbora pixa dauka emateko, ze ja uste urzulotatik ata barretela denbora. Ez dakit neuk ere, ez dakit nola egin nun. Erizaintzan hasi nintzen, nire lasaitasunerako, ze nire nintzen gizarte horren parte, ze ikusten zuna antzerkia bakarrik ezin nula egin. Ez dakit nola egiten nun, mirari, egia esan, ez dakit nola egiten nun, baina egin nun. Baina bai, egunak 24 ordu dauzka eta lo gutxi, nik hola gogoratzen dut nire garaiura, lo gutxi, lan asko, esfortzu asko, lagunekin egoteko denbora gutxi. Eta etza konstientez egiten duzu gustora. Gustora egiten duzu eta ahaztu egiten zaizu. Baina gero konturatzen zea benetan ze sakrifizio egin dezun, ze esfortzu egin dezun hortan. Eta goazeneko lana, erizain lanarekin uztartzea egokitu zaizu? Esan beharra dizut, goazenen grabaketetan tokatu zitzaiala erizain izatea behitzat pare bat aldiz. Aurtengo denboraldian lankide bat erori izan, Kristo zauria egintzun, eta horre bilintzan kurak egiten, pare bat egunetan bera, eta zaintzen, eta erizain lana ere tokatu zitzaidan, eta grabaketan aktore izatea aparte. Surflariekin barriketan egon ostean, hondartzatik etxera doa, Malen. Zure etxe blokera urreratzean, bizilagunaren leihora begiratu dozu. Atez ate bizi zarete agure bat eta zu. Zure adinkidea da, bera ere bakarrik bizi da. Eskolara elkarrekin joaten zineten, putzuak maite zituen berak ere. Orain baina, makalduta dago gizona, eta muletekin bakarrik ibili daiteke. Horregatik, gaur bezala euria egiten duen egunetan, ez da etxetik ateratzen. Leihora begiratu eta hantxe ikusi duzu. Besaulkian eserita, bakarrik, leihotik begira, atertu arte itxaroten. Leiotik begira nago, esku hartuta dardarak, persona baino gehiago, emoten daulandara. Besaulkian jesarrita, hortxe goten da ondoen, askotan duda egiten dut, bizirik ete dagoen. Ai Manuel
zuripena hartu nahian, baina alproja galanta, baina alproja galanta zinen eskola garaian. Nesken atzetik ibiltzen, zinen ara eta ona, zenbat alditan altxatu, zenbat alditan altxatu, eta zenidan bagona. Gero behibiltzen eizinen, andrak hartuta kaletan, bakar bat be ez dut entzun, bakar bat be ez dut entzun, zugatik ondo berbetan. Eta naizta oin itxura, penagarria daukazun, badakit zaintzaileari, badakit zaintzaileari, nora begitzen dautzazun. Joan edo ez joan egonaz, zu jagon edo ez jagon, baina txotxo behinon ezkero, baina txotxo behinon ezkero, ala hor konpon Maria Anton. Enauzu harrapatuko, barriro gonak igoten, nibanoa ondartzara, nibanoa ondartzara, surfistei adarra joten. Zuek bilak bere garaian izan zenuen zerbait, baino etzan askotara iritsi. Irantzuzuk bikotea zenun, Elizuk berriz txoriazke bat zinan. Eta, beti gelditu zitzaizuen arantza txori, ze izango zan edo ze gertatuko zan, zuek bilak liatzen jarraituko bat zenuten. Eta hoxe, oain irantzuzu aurrezkuntzako irakaslezea, eta iritsi zaizkizu kurso hasierako guraso bilerak. Eta 5 erditako gurasoa badator, atea ireki du. Eli. Irribarrez ireki dirazu atea, ta zu ikusi eta aze nastea. Zaila da puntuz puntu galdetzen astea, nun gelditu da zinen txori hain askea. Txantxan gorri aske bat eta kantaria, askotan adarretan kantari aria, orain kuku eginda ara aurpegia, bai arraultzez bete zen eliren kabia. Jadanik ez girenez, ez itz
ta ez tratu, ez gaitezen segidan hemen asaldatu, agen etzaidazula nereaz galdatu, nik oraindik kaiolaz ez baitut aldatu. 10 urte atzera irantzukoa zen, gure garaiak nola zaizkigun aldatzen. Bazen nuela norbait aldut gogoratzen, bele usteko hori zozo irten altzen. Bai nola guztia zen okejera irten, naizta askatzerezten egeski jakiten, baina seinalek nola iristen dakiten. Hau da, zuaitz begitan kabiak egiten. Zure harreman gogo eta zure pultsu, irakasle bezala lurre mandasutsu, alarea dar honean ikusten zaitutzu, gure txorikumeak zainduko dituzu. Mikele, eta badakigu oso bertsozalea zarela, nondik datorkizu bertsozaletasuna? Esango nizuke txikitatik, baino nire aitak lagunduta. Baina 8 urtekin ja aitak saiota eramaten nindun. Askotan enin ulertzen, adineangatik, enin ulertzen bertsolariak esatezuna, baina aitak saio eramaten nindun, etxen ere bertso asko entzuten genitun. Eta uste hortik, eta gero aitak ja pixka bultzatu nindun, bertso eskolara animatuko nintzen, eta hasi nintzen bertso eskolan, eta hortik zale bihurtu nintzen. Eta zure ustez, bertxotan aritzeak edo bertsoari buruz jakiteak eman dizkizu erramintak aktore izateko? Nik nire ingurukoi beti esaten diet, bertsolaritzak aktore munduan asko eman diala. Eman dit belarria, eman dit erritmoa, eman dit ahoskapena bereziki, ahoskatzeko gaitasuna izugarri. Eman dit euskalkiak ezagutzeko aukera, eman dit euskara ezagutzeko aukera, bereziki doinuak, kantatzeko era. Eta gaur egun zehar eman duzu bertsolaritzarekin? Gaur egun, tamalez bertso eskolara naiz askotan juten, oin herriko bat Gipuzkoako txapelketan ibili da, Ane Beloki, eta hor beti izan dugu bertso eskolako neskatalde bat, oso polita, eta berai jutezkean berai laguntzea, nik askotan ez dinun june bertso eskolaratara berak entrenatzeko, baina baten apuntatu nintzen, eta esan behar dizut, konturatu nintzala, ordainduta neukala, baina gai nintzala bertxotan nahitzeko. Baina, gaur egun daukadana gehiago da bertsozaletasuna. Eta gustuko bertsolaririk beti jarraitu duzun bertsolari hori edo zein da? Pila daude, asko daude, eta asko kostatzen zait. Oin uste iritsi dela momentu bat, non banatu ditudan, bi belaunaldi bezala, ez? Oin veteranoetatik esango nuke zindet aipatu gabe utzi Lujanbio bat, Amets Arzaius bat, Sustraiko Lina, Nera Ibarzabal asko gustatzen zait, eta oin belaunaldi berritikan Maider Arregi bat asko gustatzen zait, Ane Zuazubiskar bat, izan da deskurimentu banetzako hain Gipuzkoako txapelketan Andoni Rekondo bat asko gustatzen zait, eta Aitor Katiegi, Arana eta Arraizbak. Eta zein da Mikeleren bertsoaldi kutxuna?
Asko dauzkat baita ere, horre buruan bueltaka. 2017ko bertsolari txapelketa nagusin Amurrion, ni oso zalea naiz, bakarkako lanaren oso zalea naiz, eta Amurrion ere Ibartzabalek botasun bakarkakoa asko gustatu zitean. Ongi iruditzen bat zaizu, entzun egingo dugu. Usaina sumatu eta urduri jarri zara. 12 urte dauzkat bakarrik, dena poza ta azaina. Udalekutan apuntatu naiz, udari hartzeko gainan. Lotara sartu ta sentitu dut, izara txuri labaina, baina dinaren ordaina, dani beldurtzeko aina. Atzo gauean tripako minak sentitu nituen baina, orain lehen aldiz usaintzen nabil hilekoaren usaina. Orain lehen aldiz usaintzen nabil hilekoaren usaina. Bueno, plot twist hau atzera kontaketa bat ingo guze, kontua da Xabat, gidoi originalien, Xabat zala leiotik begira zegoen agurea. Baina, proposatzen dutzuet gidoiei aldaketa txiki bat eikie. Eta Xabat, Mirenek irudikatu dauen agure hori biherrien, esate baterako 3. solairuen bizidan beste agure bat izetia. Malen, portalera sartu eta zure etxera joan beharrean, Xabaten timbrea jotzea erabaki dozu. Zure bizilagunaren timbrea. Biok bakarrik bizizarete eta konpainia egin gura diozue. Barriketa aldi bat izan, apur batean alkar zaindu. Xabatek pozik zabaldu dizu atea eta sofan eseri zarete biok. Kafe banarekin elkarri kontua kontatzen. Kafe bat nire sofan, ta gainera doan, nola gure denbora horren mantxo doan. Gustora jar gaitezen elkarren alboan, eskerrak etzarela Manuel gana joan, eskerrak etzarela Manuel gana joan. Portalean bizita, horren beste jende, zelan joan arengana, barriz xe-xe. Manuelen atera, ni lotzaren mende, enoa felpudoa lapurtzeko ere, enoa felpudoa lapurtzeko ere. Eman diezazula felpudoan musu, guk gure konpainia daukagu ze luxu. Zarrak baina pozik, bihotz eta pultsu, kontaidazuea gaur
nongo mina duzu, kontaidazu ea gaur, nongo mina duzu. Dardara igarten dut, ezur baten barna, baina ez deutzut kontatu, gura nire drama. Ez dut ondo entzuten, joaten jate dana, ta zer da felpudoan, musu emateana. Ta zer da felpudoan, musu emateana. Felpudoa ta zera, aiene zapata, garbigailua martxan, entzun dut zarata. Zer galdetzen didazu, aparta, aparta, barkatu Madalenaz, beteta daukatta, barkatu Madalenaz, beteta daukatta. Etxe honetan ezer, ez da segurua, goitik bera miatu, behar dut ingurua. Madalenaz beteta, arratxa mundua, labea ete daukazu edota burua, labea ete daukazu edota burua. Igual biak batera, ze naiz humanoa, ta zu berriz burutik, etzara sanoa. Aukora pilatzea, enuen asmoa, elkorreoko eskelak begitzera noa, elkorreoko eskelak begitzera noa. Zu ulertzeko ez dago, iaia erarik, ez dozu alperrik galtzen, izten ta berbarik. Ta oin korreo leiduten, ez dut zer esanik, HB-koa zinela pentsetan ebanik. HB-koa zinela pentsetan ebanik. Bortzirietako Orgu taldea nagusitu da 2024ko bardoen finalean. Garesko Zamariain pilotalekuan jokatu zen finala, 150 entzuleren aurrean. Baztantzopak, Orgu eta Mutilatuak taldeak aritu ziren kantuan. Irailaren 13an abiatu zen bardoak, Nafarroako taldekako bertsio egitasmoa. 13 talde eta 82 parte hartzailerekin. Nafarroa osoan zehar 22 saio jokatu dira. 2 urte barru itzuliko dira berriz ere bardoak. Asurantzeturix edo argako bisigua, nola gartxot herri kantuan den mirua, naiz idatzi nahi diguten eriotz izkribua. Naiz eta kontra ditugun legea eta dirua, ahots utzez pasatuta bardoen testigua, segidezagun goxatzen euskararen tribua, segidezagun goxatzen euskararen tribua.
Mikele, erreza da Euskal Herrian aktorea izatea? Esango nizuke tamalez ez. Ze oso proiektu gutxi daude Euskal Herrian aurrera eramaten dianak, ez dut esaten sortzaileak ez daudenik eta produktuak ez daudenik, ze egon badaude, baina aurrera ateratzen dianak oso gutxi dira. Eta zer egin beharko litzateke Euskal fikzioaren egoera hobetzeko? Bereziki esango nuke apostua behar dela, apostua egitea proiektuengatik, erakunde publikotatik, apostu eta ausardia. Eta gero baita ere daudenak, dauden produktuak euskeraz ikusten dian edo ikusten ditugun produktu horiek, behintzat euskeraz idatziak egotea. Ze uste talde handia dagoela euskeraz idatzita dauden edo ez. Eta hori asko nabarmentzen dela. Eta zuri nolako proiektutan parte hartzea gustatuko litzaizuke? Ez dakit, nik berez etortzu zaiten guztiari baiezko ematearen aldekoa naiz. Uste nun oso dramazalean nintzela, orain arte beste egin dituan gauza txikietan eta guazen eta hola drama egitea tokatu zaidalako, baina antzerkian duela gutxi ukit aukera bihar arte soilik antzezlanarekin gabiltza bueltaka, antzerkietan eta egokitu zait oso komikoa den pertsonaia bat egitea, eta asko disfrutatu dut, deskurridentu bat izan da niretzako, eta komedia egitea asko gustatzen zaidala ikusi dut. Mikele Arizkorreta, ea, proiektu desberdin askotan ikusten zaitugun. Bate daki. Eskerrik asko eta laster arte. Eskerrik asko zuei. Ainhoa, pixka bat zenta. Ainhoa ere, bai. Erakasten du eta konten girelako, berak konten da ere. Familikoak bai. Igual aita. Bai, nire aita. Markel. Eta gero ama ere. Ni betot familia guzti. Bai. Nire familia guzti superpozik. Ganean nire aitari bai bertsoa, ez da inoz izen oso bertso zalea, baina beti zagoenean txapelketa nagusiko finalen bat. Edo agi telebistan agertzen zala saio bat, tragetan gendun osorik, txikitatik, eta superpozik. Ama eta familia. Bertso eskolako irakasleako. Bai, nire familiako bai hartu da gustora. Igual, ez da bezaten askotan, baina bai. Pozik daudela, ze ez da zerbait guztiei guztien zaiguna eta polita dela gustatzea. Gustatzen hori mazaigu, aurrera eta... Urren urtean jarraitzea bertxotan, euskara bultzatzeko eta polita delako. Nire gurasoak dire nire fan numero 1. Datoz leku udanetara, Bai. Nireak ezain beste. Baina, nirek zato ezke mai, ez gara joango zifiniko gara zu baino urduri hau. Piztu dira argiak, akabo the end fin. Orain hemendik kanpo, nahi bezain beste film. Ta errepikapena, bihar ETV bin. Txalotu gaituzue, baina bueltan berdin. Zuek gabe ezin zen pelikula egin. Zuek gabe ezin zen pelikula egin.